da. Txikia handi ta ikusgarri egiten du auzolanak. Ipuia besti herri bazkari, karrera ta gaztain janak. Naiz eta hemen ez aireratu, tamborren tarrapatanak. Donostiaren inbidik ez du, gure San Sebastianak. Oh.
aurtengo seigarren edizioa daukagula garinga mendi lasterketa honetan. Eta irabaziak onako izan die mutietan lehenengo postua Beñat Atarain, bigarren Martin Diez, eta hirugarren Xabi Lete. Emakumezkoetan aldiz, gaurkoan irabazlea gasteiztarra dugu Veronika Dominguez, bigarrena Maili Mujika, eta hirugarren postuan Vanessa Pelaez.